Ni Olatz de Andres naiz, Donostiarra, Bilbon nago bizitzen, orain dela denbora luze batetik, eta bertan Loke konpainia, dantza konpainia zuzentzen dut. Denbora asko gonez Euskal Herritik kanpo, formatzen eta lan egiten, eta orain dela 10 urte bueltatu nintzen, eta nire konpainia garatzen hasi nintzen, eta gaur arte. Eta zer ikusiko dugu The Endgame ikuskizunean? The Endgame da pieza bat 2016an estrenatu genuena Azkuna Zentroan, Bilboko Azkuna Zentroan, han jaso genuen egoitza oso sendo bat lan hau garatzeko, eta da pieza bat inspiratuta Xake jokoan, eta nolabait egiten duena da Xake jokoaren eta koreografiaren edo eszenaren arteko analogia edo konparazio bat. Eta zer da xakeak islatzen duena edo nun dago jokoa? Bai, niri xaketik interesatu zitzaidana hasieratik gehien bat izan zen, nola oso joko espaziala da eta erregla oso zehatz batzuekin, eta espazioa eta mugimenduarekin dauka erlazio zuzena, naiz eta mikro tablero batean izan, orduan nire fantasia edo desioa zen, tablero txiki hori horri bizia eman, tablero erraldoi bat bihurtu. Orduan hori da izan zen hasierako ikerketa lau dantzari hauekin, naiz eta ezin genuen guztia nolabait guztira iritsi, ez genituen 32 piezak, tableroak behar dituen 32 piezak. Orduan, pieza dago enfokatua kanpotik barrura nolabait da. Hasieran hasten dira dantzariak dira narratzaileak edo jokalariak, eta poliki-poliki jokoan murgiltzen hasten dira piezetan bihurtu arte nolabait. Hori da hilo dramaturgikoa. Ikusten dira bi aldeak, beltzak eta txuriak? Pieza honetan ez, zeren ez dago hain argi ez. Dago pixka sugerituagoa, ez da, denak dira bando, ikusten dira bi bando, baina daude jantzita antzeko, adibidez. Eta estrategia edo antzematen da nola? Bai. Behar bada tekstua nola garatu dugun, ze piezak daka dantza eta tekstua gainetik, eta bertan estrategiaren kontua eta eduki horiek basaiatu gara islatzen hitzaren bidez. Gorputza zaila da nolabait zenbait tokitara iristea gorputzarekin. Azkenean gorputza abstraktua da mugimendua, naiz eta emozioak ere transmititu, baina badaude eremu batzuk gorputzarekin ezin ditugula ikutu nolabait edo gorputzarekin ezin dugula mugimenduarekin dana esplikatu. Orduan testuaz baliatzen naiz, nolabait esan nahi dudana osatzeko. Euskeraz eta gazteleraz? Gaurko bertsioan bai, egin dugu gazteleraz eta ingelesez, nolabait ere bi nazionalitate, bi ekipoen jatorria islatzeko, bi ekipo kontrarioak edo aurkakoak islatzen, jatorriko bi herritako jokalariak nolabait islatzeko, eta gaur egiten dugu lehenengo aldiz euskeraz pieza, euskeraz eta gazteleraz. Eta izenburuak jokuari egiten dio referentzia? Bai, guztiz, da Xakeen partida da 3 partetan banatzen dira, obra dramatikoak bezala, obra literarioak bezala ez, las típicas 3 partes, 3 parte dramatikoak. Hasiera da apertura, irekiera, joko erdia, o juego medio da erdiko partea, eta the endgame, o final de la partida, joka amaiera da azkeneko partia. Orduan, the endgame da nolabait resolbitzen den momentuaren unea, ez? Xake matea gertatzen den momentuan. Eta nola sortu zen honen ideia? Ideia sortu zen Londresen, nengola koreografia master bat egiten, eta han geundela ikertzen denborari buruz, denboraren kontzeptuari buruz,
Ikerketan azaldu zen zer izango litzateke, geunden lan egiten asko slow motionekin, poliki joatearekin, nolabait denbora gehiago sentitu arazteko, estenditzeko, eta horrelako errekutxoekin, pixkat bideoaren errekutxoak koreografian aplikatzen nolabait. Eta orduan, han azaldu zen, zer izango litzateke zerbaitetan jolasten ari bagara, eta hor gehiago zehaztu dezakegu mugimenduaren denboraren estentsioa, ala ez, azelerazioa edo gelditasuna, bla, bla, bla. Eta orduan, horra azaldu zen, igual jaxakan, izan zen oso era, nolabait prozesu era batean normalean eukitzen ditut ideiak eta gero juten ez prozesura, baina kasu honetan izan zen, zer izango litzateke egongo bagina jolazten, eta orduan guztiz ireki zen kanpo berri bat, ze horrek zakan koreografikoki zazkan posibilitateak, hori, oso zabalak, bai, izan zirelako. Eta hor izan zen, egin genuen pieza txiki bat hor, eta egin genuen azkuna zentroan izan zen garatu pieza luze batera. Eta prestakuntza prozesua nolakoa izan da ordutik? Gehiagotu zenetik, gero egin nik ikerketa, ikerketa zaten duguna ez, ikerketa nire kabuz, irakurriz, pentsatuz, garatuz, Mabi Revuelta artista eskulturarekin egin nintzen sesio batzuk ere, bere ikuspuntua partekatuz, eta gero eginen entxeguekin, entxeguak laudantzariekin, ni zuzentzen kanpotik, eta dira normalean proposatzitut ideiak eta pautak, eta elkarrekin ikertzen dugu eta bilatzen dugu, eta hortik gero nolabait kristalizatzen dugu edo sortzen dugu eta fijatzen ditugu mugimenduak, baina badago ikerketa estudioan bilaketa asko dantzariekin. Beraiek dira nolabait ere mugimenduaren sortzaileak, nahiz eta nik ere asko eman. Eta nola bizitzen dituzue emanaldi bakoitza? Bai, nahiz eta pieza egin dugun nahiko aldiz, beti gertatzen dira gauza, ze antzoki bakoitza da mundo bat. Adibidez, hemen gaude, hor goian musika egiteko eta ez dugu ondo entzuten, hemen entzuten dan, orduan beti da faktore pila bat, hori, egon behar zara oso adi, oso erne, oso denbora gutxian dena aplikatzeko edo martxan jartzeko. Eta, beti zuzeneko arte bat da, orduan, ez da zientzia zehatz bat. Nahiz eta gure xakean saiatzen gean oso zehatzak izaten. Zer suposatzen duzuentzat garaikideren parte izatea, garaikide zikloa? Egia esan, bigarrengo aldia da, hirugarrengo aldia da, Iruñan etortzen garena, lan desberdinekin, eta interesgarria iruditzen zait festivalaren jaialdiaren programazioa, eta batez ere, arte garaikidea edo arte eszeniko garaikideak eta euskera bateratzea, eta gauza pixkat minoritario horiek bultzada ematea oso potentea deritzot, eta orduan oso pozik hemen egoteaz, eta gure pieza euskaratu izateaz ere. Gaur hemen zaudete, baina orain arte beste lekuetan eskaini duzue ikuskizuna. Bai. 2016an estrenatu genuen, azkuna, eta geroztik egon gara estatu mailan, egon gara de ferian, Donostin, Seismograf Kataluniako festivale batean, Galizia, Madrilen, Euskal Herritik gero ere, hainbat lekutan, Londresen ere bueltatu ginean, pieza osoa erakustera, eta gabiltza bolo gehiagoren bila, baina batez ere orain konzentratuak lan berrian, dakala guztiz erlazioa lan honekin, delako, da trilogia moduko bat hau, The Endgame prozesuan azaldu zen ideia hau, esan dizudana, 32 piezekin lan egitea, 32 benetan xakea estenaratzea, ez? Nolabait inspiratuta ajedrezez vivientes, living chess, ajedrez xake biziak, dira partidak, benetazkoa, pertsonekin egina. Orduan, horraz, atera zen idezio hau,
zio ero loko handi hau eta orain horrekin gabiltza. Orduan gaude garatzen The Big Game pieza, The Big Game, eta pieza honetak beste metodologi bat oso desberdina da lau dantzari hauekin, gehi gonbidatu batzuekin, arte eszenikoak ikasten ari diren gonbidatuekin, eta lehenengo bertsioa egingo dugu dantzertikoekin, Bilboko, Euskal Herriko arte eszenikoko goi mailako eskolarekin, eta estrenatuko dugu Azkuna Zentroan berriz ere urtarrian. Eta bertan bai egin dugu partida bat hartu, mitiko bat, La Inmortal izena duena, eta isladatu mugimenduak bastante fidelki, eta hortik gure bertsioa pertsonala egin. Baina, nolabait hor ikusiko da bi bandoen oposaketa, berai akzio-reakzioa baten erantzuna bestearen iniziazioa, eta hori da gure eskutartean daukagun proiektua. Orain arte jasotako erantzuna, zer moduz publikoaren alde? Oso ondo, bai. Nik uste dela pieza bat sartu behartzeala eta egon behartzeala irekia proposatzen dizunari. Ez da ABC, da nahiko aproximazio berezia dauka. Xake mundu. Orduan, hori, nolabait askatasunarekin tratatu dugu gaia. Urtarrilean emanaldi berria eta informazio gehiagorako nora jo dezakegu? Bai, informazio gehiago izateko loke.eus webgunera gerturatu zaitezkete.